La Naval Ontziola izan zenaren instalazioen aurrean gaude. Zoritxarrez, Ontziola itxi egin zen utzikeria politikoagatik, baina gaur ez gara mintzatuko, horretaz ez gara mintzatuko ekonomiaz, baizik eta ondareaz. Ze instalazioak edo Ontziolaren jarduera utzi ondoren, instalazioaren zati handi bat ondaretzat jo ziren, legeak babestu zituen, azken finean hemen neurri batean jaiozelako Bizkaia eta Euskal Herrian dauzkagun industria handiena. Eta hemen dauzkagun elementu hauek, eraikinak, nabeak eta barruan dauden hainbat elementu ezberdinak, gure ondare industrialaren eta gure historiaren eta memoriaren zati importante badira. Zoritxarrez, gaur egun instalazio hauen egoerak ez du bat egiten konsiderazio horrekin. Ez daude zaindua ondarea zaintzen den moduan eta azken egunotan jakin izan dugu lapurreta ezberdinak egon direla, instalazioetan sartzea oso horreza dela eta ez dagolako inolako zaintzarik babestuta egon beharko lukena. Hau zaintzeko ardura jabearena da, eta jabeari instituzioek exigitu behar diote bere ardura betetzea. Instalazio hauek talde belgiar batek erosi zituen, eta erosi zituenean bazekien hainbat elementu babestuta zeudela, eta horrek ekartzen zuela hauek babesteko bete behar legala. Baina ez dute egin, eta ondorioak izan dira oraintxe bertan aipatu ditugunak. Beraz, Euskal Herria Bilduk instituzio guztietan eskatuko die bai instituzioei, bai jabei, bere bete beharrak betetzea, eta ez soilik instalazioak behar bezala zaintzea berriro gerta ez dadin orain arte gertatzen ariena, baizik eta gauzak zeuden moduan ustea. Hau da, lapurtutako gauzak eta kaltetutako gauzak berriro konpontzea edo berriro egitea eta jartzea. Azken finean, ondarea da bere osotasunean gure inguruan daukagun zati hori guztia. Zoritxarrez eta ondare industrialaren babesari dagokionez, egoera hau ez da berria. Hemendik metro gutxitera daukagu Alto Sornoseko azken labe garaia, eta hor ere bakarrik instituzioek neurriak hartu zituzten gauzak okertu zirenean, lapurretak eta kalteak egon zirenean, baina egoera errepikatzen da ondare industrialarekin. Molinos Baskos dago guztiz abandonatuta, kalzinazio labeak ere abandonatuta daude. Gasolinoa utzi dute hiltzen, eta ematen du hemen Bizkaian ondare industrialak instituzioentzat ez daukala baliorik.